Gaurkoan, kontseilu sozialistek deituta mobilizazioak egin ditugu Hego Euskal Herriko lau hiriburuetan, eta ba, azken asteetako ba, prezioen gorakada itzelari aurre egiteko ba, mobilizazioak egin ditugu, ez? Gasa argindarra, oinarrizko behar izanak asko garestitu dira eta egoera ja jasanezina da. Baina koiunturala izatetik urrun, ba, salatzen ari garen bezala, azkeneko hilabete eta urteetako ofentsiba ekonomiko hau ba, sakonagoa da, krisi testu inguru global baten aurrean gaudez, eta zentzorretan plantatzen dugu ba, aldarrikapenak haratago joan behar dutela, eta ikusten ari gara nola, ba, ezkerreko gobernu progresista hau jokatzen arien papera den ba, batetik kapitalaren interesak kudeatzea, eta bestetik miseria ere kudeatzea, ez nola esaten diguten, ba, 29an gasolina jitsiko dutela, eta bar, horrelako neurri antzuak plantatzen dituzte, eta ikusten dugu ba, instituzioetatik ez dago atera biderik. Eta beraz, ba, modu autonomoan, modu independentean antolatu behar duela langileriak ba, ofentsiba honi aurre egiteko eta aurrera ateratzeko. Bizitzaren garestitzea salatzeko elkartu gara gaurkoan.